Eguerdion, ongi etorriak kristau fededunok, ongi etorriak zuen fedea bizkortu eta zuen itxaropena indartu nahi duzuen guztioi. Ongi etorriak baita segura irratiaren bidez gure otoitzaldi hontan parte hartu nahi duten guztiak. Denok onartzen zaituzte Arantzazuko amak. Hartu duen erabaki bat aurrera eramateko, gizakiak jarrera bat izan behar du. Jarrera sendoak dituen gizakia da gizaki heldua. Erabakiak aurrez ondo aztertu ondoren hartzen dituena. Egin ditugun aukerak jarrera sendo eta zintzoz egitea beti da erabaki horra. Jesusen jarraitzaileak izan behar dituen jarrerak azpimarratzen dizkigu ebangelioak. Bihotz garbia eta kontzientzi akatsik gabea. Orduan joka dezake Jesusen maitasun konkretu eta zehatzaren erara. Bestela, kontzientzi okerra da. Gaur bederatzi egunez Arantzazuko amaren oinetan egon nahi dugu, ikusten eta ikasten. Aurten bederatzi hurrenak esperantzaren gunera bildu gaitu. Arantza gainean dagoen ama onari begiratzen diogu itxaropenez beteta. Berak gozatuko digu bizitza, berak sendatuko ditu gure zauriak. Izan dezagun usteon eta hasi dezagun gure otoitzaldi hau. Zutik jarri eta abestuz. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Bere otordu bikainera gonbidatzen gaituen jauna, bego zuekin. Eta zure espirituarekin. Zerideok, jainkoak berriro ere bere mahaira biltzen gaitu, pekatari eta hala moduzkoak izan arren. Jainkoak apalak eta pobreak maite ditu, beraren errukia neurrigabea baita. Hasiera honetan esan dezagun denok batera, aurtengo jubileoko otoitza. Zeruan zauden aita,
zure seme eta gure anaia den, Jesu Kristorengan eman diguzun fedeak, eta Espiritu Santuagan gure bihotzetan, isuria izan den karitatearen garrak, esna dezatela gugan, zure erreinuaren etorreran, itxaropenaren zoriontasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizakia eta kosmosa onduko duten, evangelioaren azien ereile zintzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean. Gaitz ororen indarrak gainditurik, zure haintza betiko agertuko denean. Jubileuaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromez garen ongan, zeruko ondasunekiko lehia, eta isur dezala mundu osoarengan, gure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedenkatu horri, gorespen eta intza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jar gaitezen orain apal-apal eta eska dezaiogun errukiaren berritasuna. Jesus jauna, apaletan azkeneko egin zinena, erruki jauna. Jesus jauna, pobretuak zure ondasun maira biltzen dituzuna. Cristo erruki, Cristo erruki. Jesus jauna, erreinua palei ematen diezuna. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ona, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu haintza. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei. Denok. Haintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonei.
zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Zeru lurren jainkoa, zugandi dator on guztia. Sartu gure bihotzean zuganako maitasuna. Lot gaitzazu gero eta estuago zeurekin, gure baitan indar dezazun onden guztia, eta indartu duzuna arreta handiz zaindu. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egin zaite txiki eta apal eta jangoikoaren konfiantza lortuko duzu. Gizakien handitasuna bere burua den txikitasunean onartzea dela esango digu orain Siraken liburutik hartuko dugun idazkiak. Procede con humildad en tus asuntos y te querrán más que al hombre generoso, nos dirá el libro de la sabiduría. Siraken liburutik. Seme, egin otzantasunez egiten duzun guztia, eta jainkoaren begiko denak maite izango zaitu. Zenbat eta handiago izan, orduan eta gehiago apaldu zeure burua, eta jaunaren gogoko izango zara. Handia baita jaunaren ahalmena, eta apalek dute ura goresten. Arroaren ezbeharrak ez du erremediorik. Gaiztakeriaren landarea sustraitua baitu bere baita. Buruargiak jakinduriazko esaerak hausnartzen ditu. Adi egongo den belarria irrikatzen du jakintzua. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. eman diezu jaun maitea, gizara gaixoei aterpea. Denok, eman diezu jaun maitea, gizara gaixoei aterpea. Zintzoak pozik dira jainkoaren aurrean dantzan, pozkarioz gainezka, kanta jainkoari josoinuaren omenez, goza jaunarekin haren aurrean pozoioka. Eman diezu jaun maitea, gizara gaixoei aterpea. Umezurtzen aita, alargunen feden defendatzailea da. Jainkoa bere bizileku santutik, baztertuei etxea ematen die jainkoak, preso zeudenak kantartean askatzen. Eman diezu jaun maitea, gizara gaixoei aterpea. Testamentu berrian, jainkoa eskuragarriagoa eta gertuagoa egin zaigu.
Izen berria hartu du, Jesus, hau da, askatzailea, esango digu San Pablok ebertarrei egindako eskutitzean. Dios se ha hecho asequible en Jesús. Para llegar a Dios hay que pasar por Jesús. Escuchemos a San Pablo. Ebertarrei egindako gutunetik. Senideok, zuek ez zarete hurbildu Israeldarrak bezala, uki daitekeen mendi batera, zu kiskalgarria, odei itxia, ilunpea eta ekaitza zeuden mendira. Ez duzu entzun turuta hotxik, ez da ahotxik ere. Ahotsa entzun zuten Israeldarrek, gehiago ez zaiezela hitz egin eskatu zuten. Zion mendira hurbildu zarete zuek, jainko biziaren irira, zeruko Jerusalemera, jainkoak oresteko bildurik dauden milaka eta milaka aingeruren gana, beren izenak zeruetan idatzirik dituzten lehen semeen batzarrera, guztien epaile den jainkoa gana, beren helburua iritsi diren zintzoen espirituen gana, eta itun berriaren bitarteko den Jesusen gana. Jaunak esana, Gogoratzen dena beheratua izango da, eta beheratzen dena goratua. Jesus zuzena zen, garbia, zintzoa, baina ez puritanoa eta legalista. Fariseuak zelatan zeuzkan beti eta asmo okerrekin konbidatzen zuten bazkaltzera. Eta bazkaldarrei jokaera zintzo eta zuzenak erakusteko aukera bihurtzen zuen konbidapena. Gu ere bazkaltzera konbidatuak izan gera. Zer erakutsiko ote digu gaur Jesusek? Entzun dezagun bere erakutsia jarrera zintzoz, zuti jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia. Arrezazue nire uztarri, dio jaunak. Eta ikasnigatik, bihotz bera naiz eta apalak. Jesucristoren evangelioa
San Lukasen liburutik. Aintza zuria. Aldi hartan, larun batez, Jesus farisear handiki baten etxera sartu zen bazkaltzera. Haiek zelatan zegozkion. Jesusek jatera deitutakoek aurrenengo aulkiak aukeratzen zituztela oharturik, parabola hau esan zien. Ezteietara deitzen zaituztenean, ez zaitez jarri aurreneko lekuan. Baliteke eta zu baino gehiago denen bat hark deitua izatea. Etorriko da zu eta ura deitu zaituztena eta esango dizu, utzio zu lekua honi. Orduan, azken lekura joan beharko duzu lotxaturik. Baizik eta ezteietara deitzen zaituztenean, zoaz eta jar zaitez azkeneko lekuan. Deitu zaituenak datorrenean esan diezazun. Adiskide, igo zaitez gorago. Orduan oso ondo geldituko zara maikide guztien aurrean. Izan ere, bere burua goratzen duena beheratua izango da. Eta bere burua beheratzen duena goratua. Eta bazkaltzera deitu zuenari esan zion. Bazkari edo afari bat ematean, ez deitu, ez adiskide, ez senide, ez aide, ez auzoko aberatxik. Haiek ere deituko baidet zaituzte, eta horrela ordainduko. Otordu bat ematean, deitu behartsuak, elbarriak, errenak eta itsuak. Eta zorioneko izango zara, ordainik ezin emango baitizute. Ordaina zintzoen berbistean emango zaizu. Jaunak esana, Eskerra zoria. Arantzazu zale maiteok. Jesus, Jerusalemeko bidean gora doa, ikasleak berarekin ditu. Ez du gauza honik espero. Joan den igandean, ate estuti pasa beharraz hitz egin zigun. Bere kontrako jarrerak gero eta maizago entzuten dira. Atzera bueltarik gabeko unea datorkiola sentidu. Ikasleek jakin behar dute bere pentsamendua zein den, zerk grinatzen duen, zein den bere helburua. Berak jainkoaren erregetza deitzen zuen mundu honetarako ametsa. Ez guri bizitza zaitzeagatik, baizera, alderantziz, mundu honetako bizia hobetzeagatik, goxatzeagatik. Irakurri dugun evangelio zatiak bi parabola eskaini dizkigu. Jesus otordu batean dagoela baliatuz bi adibide jartzen ditu. Lehenengoan, lehen lekuaz hitz egin digu. Bigarren adibidean, otordura nor gonbidatu izan da solasa. Jesusen ikuspegitik, ez gaude mundu honetan, ore gose edo lehen postuen atzetik edo elkarren arteko interesak azteko, apaltasuna eta doakotasuna edo biozabalekoak izatea dira Jesusen jarrerak mundu honetan.
Evangelioak gehienetan bi logika edo irizpide jartzen dizkigu aurrez aurre. Alde batetik, gizarteak beti lehenengo lekuak hartzera bultzatzen gaitu, inork baino gehiago irabaztera, besten gainetik egotera, izan ere norberaren ohorea bilatzea, beti izan da gure harremanetan jainkotxo bat. Askoretzat horretan dago zoriontasuna. Jesusek ostera esaten digu zoriontsu izateko badagoela ohore handiagorik, hau da, gonbidatu gaituenaren aurrean ondo gelditzea. Eta Jesusetzat bizitzan daukagun gonbidatzaile apartekoa Jainko aita dugu. Bere erregetzaren eztei otordura gonbidatu gaituela. Otordu bateko mahaikide gonbidatuek zuten jarrera egoista ikusita, hau esan ziak Jesusek, ezteietara gonbidatzen zaituztetenean, ez garri mahaiburuan azken lekuan baizik. Horixe egin zuen Jesusek, azken afarikoan mantala jantzi, toalla eta ura hartu eta oina garbitu. Maixu izanik ikasleen aurrean belauniko jarri zen, begirunez, maitasunez. Kosta egiten zaigu Jesusen pentsamendu hau geure ganatzea. Ohorearen amua tentagarria da oso. Txikitatik sartzen diogu umeari kalifikazionak ateratzea, lagunei aurre hartzea, handitzean irabaztea, agintzea, besten gainetik egotea. Ez altzaizu iruditzen, kristauok erraz erortzen garela, munduko irizpideetara, guk munduko mundua evangelioko legamiaz Jainko seme alaben duintasunera atxatu ordez. Bigarren adibidean, otordura nor gonbidatu zen solasa. Jesus provokatzailea da. Kasu honetan, Jesusek doakotasuna, eskuzabaltasuna jartzen digu begien aurrean jarraibide. Ordaina itzuliko ez digun jendea. Pobreak, gaixoak, emigranteak, lanigabeak, bakardadean bizi direnak, formazio horrikoak, baztertuak, etxeplu batzu jartzegatik, baina bakoitzak luza dezake, zerrenda nahi haina. Zorionekoa zu ezin izango baitizute ordaindu. Jainkoaren erregetzaren dinamikan sartzeak, Jesusen pentsamenduarekin bat egiteak, esan nahi du guztion ongi izatea dagoela jokoan, eta ez gure gertukoena bakarrik. Egin dezagunon berez duen balioagatik, doan eta eskuzabal jokatuz, Jainko aitaren antzeko egiten gaituelako, eta ez beste interes egoistak tarteko edo aterako diogun probetxuagatik. Doakotasuna beraz, bihotz zabaltasuna, antzeko kanpaiotxik ez da asko entzuten gure inguruan. Gure harremanak interesatuak, kalkulatuak izan ohi dira maiz, baina Jesusen ametsa zen mundu honen zorionerako biozabalak izatea. Aita Santu Frantzisko zenak esan ohi zuenez, mundu honetako erosotasunak ez gaitzala pobren aldera bihotz gogor bihurtu. Gaurko evangelioko bi adibide hauekin bizitzarako jarrera erakusten digu Jesusek. Denboren arabera egokitu beharrekoa. Evangelioa argi dugu bidean, lehen, orain eta gero ere. Betiko iturri zaharra da evangelioa, baina egunero hor gardena, garbia isurtzen du.
Gure harremanak nolakoak izan behar duten erakusten digu evangelioak. Jesusen jarraitzaile norabidea erakusten digu. Gaurkoan apaltasuna eta doakotasuna edo eskuzabaltasuna jarri dizkigu aurrean, mundu hau zoriontsu egiteko. Hau ezin da ulertu, gure referentzia zeruko aita ez bada. Berak egiten gaitu guztiok sedide, eta bere erregetzaren otordu maira gonbidatzen gaitu. Batasun otordua bizi dugu ospatzen ari garen Eukaristi honetan. Hau da gure itxaropena, maia eta bihotzak zabalduz uniberso osora. Orain aitor dezagun gure sinesmena. Sinesten alduzue jainko aita guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Berginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua eta aitaren eskuin aldean jarriri dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aitak, gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan, betiko bizitzarako. Amen. Otoitz egin dezaiogun jainkoari, eta eska dezaizkiogun bere doainak pobrentzat eta premian aurkitzen diren guztientzat. Entzunarren jauna, Otoitz egin dezagun aita santu eta gotzainen alde. Otoitz eliztar kristau guztien alde. eska dezaiogun jaunari, Otoitz egin dezagun berriro ere lanean hasi direnen alde. Berriro ikasten hasiko direnen alde. eska dezaiogun jaunari, Otoitz egin dezagun sufritzen ari diren guztien alde. Otoitz gerraz, ezbeharrez, gaixotasunez sufritzen ari direnen alde. Otoitz bereziki bakia falta zaien herrien alde. eska dezaiogun jaunari, Otoitz egin dezagun Eukaristia honetara bildu garenon alde. Otoitz egin dezagun maite ditugunen alde. Otoitz maite ez gaituztenen alde. eska dezaiogun jaunari,
zure otordura gonbidatu dituzunen eskariak. Entzun, poztu ezazu gure mundua zure ontasunaren doainez, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean Eliza osoaren opari hau Jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Eskaintza santu honek, aita, ekar diezagula beti zure salbamenaren doaina. Sakramentuetan irudiz ospatzen duguna, zure indarrak bere betera eraman dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna badauzagu. eskerra Jangoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen. egokida bai, zu bedenkatzea, aita guzti santua. Egokida zuri eskerrak ematia, egiaren eta biziaren iturri zaren horri, zeure etxean batzar egitera deitu gaituzulako. Gau,
zure familia hau, zure hitza entzuteko, eta zatituko dugun zure ogi bakarretik jateko bildu da. Horrela, bere jaun berpiztuaren oroigarria ospatzen du, eta beste igande baten zain bizi da. Iluntzerik izango ez duen, eta gizadia zure atsedenean sartuko den igandearen zain. Orduan, zure aurpegia ikusiko dugu, eta zure errukia goratuko beti ere. Itxaropen pozgarri honek eraginik, eta ingeru eta santuekin batean, bihotz batez zure hintzaren gorazarrea kantatzen dugu. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin karitza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren karitza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik aita, zure semearen eriotza tapiztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren karitza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean izango goan aita, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta itako guztiak ere, itzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Mariarekin, haren senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Clara Santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aitan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan zure izena, etor zure errikua, zure naia, zeruan bezala Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituari. Eman dezaiogun bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen lozo, mondoko pekatua. Errukia. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen lozo, mondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen lozo, mondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Apaltasuna eta doakotasuna. Zorionekoak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inoz zu nire etxean sartzeko, baina esatzu bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza eta odola. Amen. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti.
kanta dezagun deno. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide, eta gure bizi. Zuzara jauna zu gure hartzai, eta gu zure hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixoak zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixoak zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide, eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu deno, zuzara gure hartzaio. Zure ondoan elkar baitatuz, gaitezela beti ego. Zure ondoan elkar baitatuz, gaitezela beti ego. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide, eta gure bizi. Zu gure bozata itxaropen, zurekin goaz aurrera. Egunen baten zure betiko, aldatzea izatera. Egunen baten zure betiko, hartaldea izatera. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzara gure bide, eta gure bizi.
Egin dezagun otoitz. Mai santuko ogia harturik, otoitz egiten dizugu aita. Maitasunaren agiria den janari honek, sendo dezala gure bihotza, geure senidengan, zu zerbitza zaitzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zeroetako banketearen agiria da Eukaristia. Pobre eta apalen jan otordua. Gure Eukaristietan ez aldugu bere hizkuntzarik egingo. Denak era maikide Eukaristia. Eta hala beharko luke bizitzan ere. Eskerrik asko, otoitzaldi hontan lagundu diguzuelako. Eta esan 9 urren honetan egunero izango dugula meza nagusia 12etan, gaur bezala eta jai egunetan bezala. Eta arratsaldean 7:30 meza eta bukatutakoan errosarioa eta benedikta, egunero. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espiritua. beden kazaitzatela jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea, Eskerrak